Nire GBL-a PEM elektrolizatzaileen degradazioa eta hibridazioa aztertzean datza. Gai hauek elektrizitatea eta ura erabiliz hidrogeno berdea ekoizten dute. Eta gaur egun gero eta gehiago entzaten ditugu, bateragarriak direlako iturri berriztagarriekin eta onura asko dituztelako. Hala ere, oraindik ere oso informazio gutxi dago eta bereziki degradazioaren inguruan. Beraz, nire GBL-aren helburu nagusia PEM elektrolizatzaileen degradazio modelo bat garatzea izan da. Orduan, degradazio mekanismo ezberdinak aztertuz, modelo bat garatu da, eta ikusi da, degradazioa kontuan hartzen baldin bada, hidrogenoaren ekoizpena 24% jaisten dela. Orduan, honen soluzio edo planteatu da bateria batekin hibridatzea eta kontrol modularra egitea. Eta ikusi da, nola horrela elektrolizatzaileen bizitza 23% handitzen den. Beraz, sistema hauen diseinua eta kontrola aztertu da fluktuazio handiko iturri berriztagarriekin. Eta ikusi da, proposatutako soluzioak efizientzia handitzen duela eta degradazioa txikitzen duela. Gerora, hainbat sistema diseinatzerakoan kontuan hartu daitezken modeloak edo datuak.